Apa denoi, deprodiatxe izketan, eta hemen gera bazkiden hileroko beste zozketa batekin, 2019ko ekainako zozketari dagokiona. Eta, beti bezala azalpen txiki emangoet, bazkidetza sistemaren inguruan. Bazkidetza sistema gemerauntzari bultzada bat emateko eginiko proiektu bat edo zea bat da. Eta bultzada horrekin hainbat abantaila lortzen ditu bazkide egiten denak. Bazkide egiten denak 10 euro ordaindu beharko ditu urtebeteko bazkidetzagatik. Eta urtebete horretan hainbat berezitasun edo abantaila izango ditu. Adibidez, orain ikusten ari zatena, urtebeten zehar hilero 12 aldiz hau da. Bazkide zozketan parte hartuko du, eta bazkide zozketan 20 euro arteko jolasak, ordenailurako jolasak zozketatzen dira. Normalean irabazleari zerrenda bat bidaltzen zaio jolasena, eta zerrendan gustukoa baldin baduka jolasa. Berak eskatzen du zen nahi duen, ez baluke zerrendan aurkituko gustukoa den inor, orduan egin behar duena da 20 euro arteko limitea kei horretako prezioak barne esan eta beratzat izango jolasa. Horrez gain beste abantaila batzu badaude, adibidez Minecraft zerbitzarian 2 pizaera izango du Minecrafteko gemerantzako bazkidek. Horrek esan nahi du kosmetiko eta gauze guztiak irekita izango dituela erabiltzeko. Eta gainera, zerbitzarian prioritatea izango du beste jendearen aurretik. Eta etorkizunen pentsatzen ditugu ateratzea beste zenbait abantaila, eta bazkideak abantaila horietara zuzenean izango dute sartzeko aukera. Baina, orain zozketari dagokionez hemen gaude, eta zozketari ekingo diogu, ikuste zute, partida hartzaileen zerrenda hau da, saria bat, beti bezala, eta hemendik parte hartzaile guztioi sorterik onena oper dizuet. Eta ikusi dezagun nor den irabazlea, 51 bazkidea da irabazlea. Espero bestiok sorte gehiago izan zutela urrengoetan. 51 bazkidea zurekin kontaktuan jarriko gara, jolas zerrenda eta jolasaren bidalpena ikusteko nola egin. Eta besterik gabe, urrengoa zozketa uztailekoa izango da, ordura arte, aio!